Arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko pantailaren bestaldean zaudetenoi. Mila naiz, Eizieko kidea. Eizie da Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreten Elkartea. Eta bihar, irailaren 30 da itzulpengintzaren nazioarteko eguna. Orduan, aurten, ospatzen hasi nahi izan dugu gure eguna edo zeinu hizkuntzako interpretazioari eskainiz egun hau. Orduan, eskerrik asko, etortzetik. Gero, bestetik, barkatu, Kutxa Fundaziokoei ere eskerrak eman nahi dizkiet, plaza hau, Kutxa Kultur plaza hau gure eskura jartzeagatik, plaza polita da, eta badakizue gainera streaming bidez ere ematen ari direla, eta hori ere asko eskertzen dizuegu, ze hemen ez gaude jende asko, baina espero dugu pantailaz bestaldean jende dexente egotea, ze iruditzen zaigu gaurko saioa oso interesgarria izango dela. Orduan, bestalde batetik eskerrik asko zuei, Oiana, Munduate, Ainitze Laskurain eta Azalia Gomezi. Eskerrik asko nola hartu dezuen gure proposamena, hain azkar eta hain ondo, gu oso eskertuta gaude. Eiziek aspalditik zeukan gogoa olako solasaldi bat edo gai honi buruzko solasaldi bat antolatzekoa, eta batez ere gidari interpreteon jarduna gertuagutik ezagutzekoa. Ze iruditzen zaigu asko daukagula jakiteko eta asko daukagula ikasteko, eta pentsatzen dut zuek ere horretaz hitz egingo dezuela, zuen egunerokoa eta aipatzen zeniguten egun hartan egin duen bileran hori ez jakintasuna eta zuen eguneroko hortan ere baduzuela hori. Beraz, espero dut zuek ere disfrutatzea, eta pixka bat hobeto kontatuko digute, Zie elkarteko kideak dira, baina elkarteari buruz edo berek kontatuko digute, asko hobeto, eta bere burua ere berek aurkeztuko dute. Baina gutxi gora bera esan digute, pertsona gorren komunitateari buruz hitz egingo digute, pixka bat nazioarteko zeinuen sistema, gorritxuen komunikazioa, eta gero lanari buruzko berezitasun ezaugarri teknikoagoak edo, eta lan eremuak, lan baldintzak, prestakuntza, eta abar. Nire aldetik besterik ez, eskerrik asko, eta zuen txanda da. Barkatu, ahaztu egin zait, Iker Amondarain da zeinu hizkuntzako interpretazio egiten ari dana, eta berari ere eskerrik asko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Eskerrik asko lehenengo eta behin Eizieri gonbidapen hau luzatzeagatik, guretzako garrantzitsua da, aukera ematea, ikustarazteko gure lanbidea eta zeuen lanbideari ere gerturatze hau egitea. Orduan, eskerrik asko hemen zaudeten guztioi bai. Eta bizkata azalduko dizuet, nolan arituko garen hemen. Lehenengo eta behin Azaliak azalduko digu zeinu hizkuntza, nondik hasten da gure lana baino lehenago hizkuntza datorrelako, eta hizkuntza nondik datorren, horren historioa bizkate kontatuko digu Azaliak. Ondoren nik, Ainitzek azalduko dizuet, motz, labur batean, Ezie nola sortu zen, eta zertan dihardugun gaur egunean eta nortzu garen. Eta azkenik Oianak gure lanbidearen eta gure egunerokoaren nondinorakoak azalduko dizkigu sakon. Besterik gabe, Azalia, hartu hitza.
Bueno, ni pixka bat gorren komunitatearen inguruan aipatuko dizuet. Lehenengo eta behinez, esplikatu nola sortzen den hizkuntza hau. Azkenean, komunikazioa da importantea pertsonen artean, eta orduan, azkenean, lehenengo komunikazioa, giza komunikazioa izan zen, zeinu edo keinuen bidezkoa, ez? Eta, bueno, gerora, ez, hortik ere eratorriko da zeinu hizkuntza. Azkenean, gor komunitatearen barruan, ez ditugu bakarrik pertsona horrak, entzuleak ere bai, azkenean kultura partekatu bada eta elkarren artekoa. Historia, gorre komunitatearen historia, pixka laburki ere kontatzeagatik, oso lotuta egonda hezkuntzarekin, ezta? Eta behar dugu pantaila aldatzea, baina ez dugu lortzen. Vale. Bueno, hau da ja azaldu dudana gutxi gora bera, eta historia, batez ere hezkuntzaren historia da oso garrantzitsua, ez da, hau dana guzti honek noraino eramaten gaitu, filosofo garai, hasierako garai hoitaraino eramaten gaitu, hainbat filosofok, aintzinaroan, bat egiten zuten pentsatzean gorreria gaixotasun bat zala, ez? Eta beste, bai aipatu daiteke beste filosofo bat, pixkat, hemen ezin duzu ikusi, baina pixka bat, ideia hontatik berri, pixkate aldatzen zena, Lucrecio izan zen, eta eman zuen aurreko filosofoengandik pixka desbideratu zen bere pentsamenduan, da esan zuen pertsona gorrak komunikatzeko gai zirela eta komunikazio horren bidez ikasi zezaketela idazten eta irakurtzen. Ondoren, egon zen pixka pentsamendu aldaketa bat, eta zeinu pentsamendu aldaketa hortan, bi eredu ditugu, zeinu hizkuntzaren aldekoak eta ahozkotasunaren aldekoak, zeinu hizkuntzaren aldekoan Ponce de Leon dugu, bere izan zen estatuan, bi ikasle gorra hartu eta saiatu zana irakaskuntza aurrera eramaten, eta arrakastaz gainera. Gero Bonetek izan zen lehen aldiz erabilizuena esku alfabetoa, orain erabiltzen duguna nahiko antzekoa, eta horren bidez egiten zuen irakaskuntza. Lepek Frantzian eskola antzeko bat gidatu zuen, bi hizkuntzetan oinarritzen zen ahozkoa eta zeinu hizkuntza erabiltzen zituena. Eta ondoren, Herbas izan zen zeinu hizkuntzaren lehen hiztegia osatu zuena estatuan. Ondoren, garrantzia daukana baita ere, izan da Galaudet, estatu batuetatik Europan, Inglaterran ikasi zuen, eta harremandu zen baita ere Frantzian irakasle hauekin, eta zeinu hizkuntzarekin harremana eduki zuen, eta estatu batuetara joan zenean, bertan garapen handia izan zuen zeinu hizkuntzaren aldeko korronte honek, ezta? Zeinu hizkuntzaren alde dauden arren guzti hauek, aipatu dituen guzti hauek, beste Heinike, Alemaniako hau, esan dezakegu ahozkotasunaren aldekoa zela, baina gero hezkuntzan beharra zeukanean edo ahozkotasuna nahikoa ezenean zeinu hizkuntzara jotzen zuen baita ere. Pixkat inflexio puntua izango da 1880an Milanen egin zen kongresua, zeben bertan elkartu ziren ez gai honekin lotutako hainbat eta hainbat profesional, hezkuntza arloarekin lotutakoak eta akordio batera iritsi ziren. Orain pasako naiz ahozkora ni. Streamingekoek igual ez. Ez, orain, bale.
Esan dudan bezala, gertatu zen nazioarteko hormilanean eta erabaki zuten zer, zein hizkuntza debekatzea hezkuntzan, arlo horretan. Eta hori aldaketa oso importantea zen, azkenean gore zeuden ohituta zein hizkuntza erabiltzea haien lekuetan. Eta hasi ziren eskolak espezifikoak. Eskola espezifiko horietan bakarrik oralismo erabiltzuen. Ez zen posiblea zein hizkuntza erabiltzea. Beraz, gorrentzat aldaketa hori oso importante izan da, eta daramagu egunertu eta piku filosofia honekin, oralismo oso importantea da zein hizkuntza baino gehiago. Eta, denbora eta urteak pasarala, ailegatu gara, hirugarren hasi zen mugimendu sozialak ez da hamarkada horretan, eta mugimendu hori izan ziren gizartearen alde. Nahi zuten gizarte aldatzea izan importantea klima dana, eta kasu honetan hasi zen Deaf Power. Nola gorrek nahi dute berreskuratzea bere kultura, bere hizkuntza, bere dana, eta horri esker hasi ziren bere esfortzuak hori lortzeko. Egia esan, garai horretan, ez da, Kongresu de Milan eta gero, eskoletan esen posiblea zein hizkuntza erabiltzea, baina gero haien zeukaten bere lekua zein hizkuntza erabiltzeko. Eta hori egoten da, daudeika elkarteak, federazioak, konfederazioak, zeukaten bere momentuak, bere hizkuntza, bere kultura konpartitzeko. Eskolan ez, baina kanpoan bai. Beraz, hain esforzo egiteagatik lortu zuten politlege hori, legea da 27/2007koa, eta badauka alde positiboa, errekonozitzen da zein hizkuntza, posiblea da erabiltzea leku publikoetan, eskatu daiteke, iso betodo, komunitaterako izan da aurre pauso oso handia. Baina bada bere alde negatiboa, azkenean hizkuntza ez da ofiziala. Badirudi baietz, baina ez da ofiziala, ez da koofiziala ere. Adibidez, estatutoetan agertzen da, hemengo estatutoetan agertzen da, baina ez dago euskara maila berean, edo gaztelania ez da maila berean. Beraz, modu honetan, legea geratzen da pizka bat zintzilikatuta. Gobernuek ez dute bermatzen eunekuen hori betetzea, adibidez, zein hizkuntza interpretaleku guztietan izatea edo halako gauzoetan. Eta bere gazi gozoak dauka lege hau. Zenseek konfederazio nahi dut hori eskatzea, ezta, konstituzioa aldatzea. Konstituzioa aldatzen ez bada ez da posiblea hizkuntza ofiziala izatea, ezta. Izan behar da, 3. artikulua zuen jakiteko, hori aldatu behar da konstituzioan eta ez da bat errezea. Hau amaituta, pasatuko dugu sistema de signos internacional eta horritzuari buruz hitz egiteko pizka bat. Sistema de signos internacional orain ez dela horrela deitzen, da signos internacionales. Horrek ez du esan nahi unibertsala dela. Sortu zen, zein hizkuntza bezala edo komunikazio beste kasuetan bezala beharra zegoen, ezta? Haiek egoten ziren munduko kongresu batzuetan, herrialde desberdinetatik lotzen ziren eta behar zuten zerbait. Eta nahi zuten hasieran gestuno implantatzea, baina gertatu zen esperanto bezala, ezta? Etorri zen goitik, hizkuntza bat prestatuta eta jendeari ez zen ailegatzen. Eta azkenean zer sortzen zen, sinokitur da zen haien artean eta erabiltzen zuten zein hizkuntzak importanteena, estatueto batuako zein hizkuntza edo Frantziako zein hizkuntzan, baina hori, ulertu behar dugu, beste batzuek dire pikdin dela, eta, baina hori dira filosofiak, eta, azkenean ulertu behar duguna da hizkuntza bat, baina oso malgua, eta kultura sartzen da. Ez da gauza bera, signos internacionales erabiltzea adibidez Frantzean edo Alemanian, edo joatea adibidez Japonera. Azkenean kultura oso importantea da eta kontuan hartzen da. Eta oso malgua da, jenden artean moldatzen da, lotzeko hori, komunikazio hori. Eta mundu osoan, 52 pertsona horrez da ikusten, apurta doa lagoa, 52 pertsona daude
posiblea daukaten lan hori egitea, akreditatuak daude lan hori egiteko. Eta kasualmente, estatu mailan badaukagu bat, eta lan egiten du nahikotxo. Bueno, bai. Eta, bueno, gorritxoari buruz, zer esan dezakegu, gorrek balin badaukate nahiko saia, gorritxoa izatea ez da bat ere erreza. Azkenean, badaukazu bidez gaitasun edo bi arazoak ez da entzumena eta ikusmena. Beraz, haientzat asko zailagoa da informazioa lortzea. Beraz, erabiltzen badituzte interpreteak beste modu batean, adibidez, iker egiten duen bezala ez da posible haientzat ailegatzea. Beraz, normalean aurrean jartzen da pertsona bat eta jartzen dituzte haien eskuak horren gainean informazioa lortzeko. Ez da metodo bakarra, ikusi duzuen bezala, lau modu desberdina da, alfabetikoak, ez alfabetikoak, idazteko dioak, bestelakoak. Importantena da informazioa ailegatzea. Modu alduen moduan. Entonces, hori, eta nik uste dut, hori da nire partetik importantena. Eta orain jarriko dugu bideo bat, bideo horretan agertzen naiz ni, eta beste pertsona gor bat, eta pizka bat bere ikuspuntutik nola izan zen bere bizitza hezkuntzan eta hezkuntzetik kanpo nagusia denez, bera izan dituta hori arazoak, hezkuntzan egotea, eta barkatu, Bale, orain ez du nahi, orain, bale. Berak pareatu du bere hezkuntzan, nola oralismo izan zen etapa osoan, eta nola izan du bere bizitzasoan, hori bere hezkuntzan eta bere bizitzan. Orain, listo. Nere zeinua hauxe da. Eta Dionidos dizena. Ederki, zenbat urte dituzu? 55 urte ditut. Gehiegi. Ados. Zarra naiz ja. Lehenen galderekin hasiko naiz, non hasi zenituen zuk zure ikasketak? Lehenengo amak eraman induen psikologo ezberdinak bisitatzera, eta, bisita batzun ostean, esan zioten amari ez neukala desgaitasun mentalik edo orduan, arazoa hitz egiteko orduan zela, orduan omen zegoen irakasle oso on bat, eta bertara eraman induten. Egia esan, ona ez oso gogorra izan zen momentu hori. Bertan egiten zuen, berak lan egiten zuen, da genden bertan desgaitasun ezberdinekin, desgaitasun ezberdinak zituzten pertsonekin, Down sindromea, eta beste batzuk danak nahastuta aldi berean. Eta antxe ara joan nintzen ni, eta onartu behar. Egiten zen bere etxean horrelako hezkuntza berezi bat, eta horre ematen zioen arreta, eta hortxe egiten genuen terapia, eta orduan hasi zen hitzak eta soinuak esateko goiara batekin, goiara bat hauan sartuz, eta mingaina moldatuz, eta nik erre edo soinu hori esan arte, edo idazten zidan, aizu hau esan behar duzu, eta horre egiten zidan hauan sartu, eta holan egia zen ez nuen oso ondo ulertzen ura, segatik hainbeste tematzen zen hainbeste hauan sartzerekin, eta horrelan, egun bat eta beste bat, kokoteraino bukatu nuen batzitaian bat ere gustatzen hori. Egoera hori eta gero, jarraitu zenuen ikasten, beste leku batera joan zinen? Bai, txikitatik egon nintzenean, ez dakite adina, 12 urtera arte ikusi zuen. Ja, badirudi, zegoela lujoan eskola, eta orduan aurreko eskolan ja behin bukatuta, lujoara joateko erabakia hartu zuen amak, eta nik, antxe hasi nintzen lujoan, eta heldu nintzen egunean danak neuri begira zeuden, ze egun batzuk lehenago erorketa bat izan eta besoa apurtu nuen, eta eskaiolatuta nuen igeltsuarekin orduan, hor gelitu zen nire zeinua, ikusten dozen bezala besoko hau da, eta horrelan gelitu da eta zabaldu. Hane, patio orduan eta jolastokian han ikusten nuen, eta egia esan, oso ondo, baina batean gelara joan, eta
ezin nuen sinitzi. Aurreko gauza bera, ez? Ikusten nuen beste eskolan eta oraingoan berdina. Baina, bueno, onartu nuen, pasa ziren egunak, bueno, pixkat hitz eginaz, gero jolastokian eta, bueno, antxe begiratzen nien, ez? Ni begira aritzen nintzen eta guztia ulertzen nuen, errestasun handiz ikusten nuen zeinu hizkuntza eta hori bai zen erosoa niretzat, ez? Nolan horren azkar uler nezakeen dena orduan, bueno, nik egia esan adieraztea pixka gehiago kostatu zitzaidan, baina ulertzea ziztibuzian egin nuen. Aldiz, irakasleek ez zuten bat ere zeinu hizkuntzarik egiten dana, ahozko hizkuntzarekin eta hori ezin zen izan, izugarrizko kontrastea zen. Eta ez nengoen bat ere ados ederki eta, metodo horrekin. bueno, pixkat gai aldatuz edo lagunekin, ez, lehengo garai horietan, ez, nola moldatzen zineten, telefonoa nagusi zenean eta? Bueno, lagunkorrekin eskolan hitz egiten genuen, gero elkartera joateko eta horrelan gelditzen ginen. 16 urteren bueltan edo gazteak ginen eta erakutsi ziguten nun zegoen elkartea eta ja ordutik aurrera genekien elkartean nun zegoen. Ez geneukan telefonorik doski garai hartan ez zegoen, ez? Normala den bezala. Eta orduan, bueno, joan ginen ikasten, nolan elkartera joan eta azkenean gero ja, bueno, laguntzarik gabere joten ginen elkartera eta bertan jendearekin topatu eta bertan harremandu, ez? Eta atsegintasunez. Hor kontaktuak egiten oso erreza zenan. Elkartean aukera zeneukaten gorren artean harremantzeko eta hori pozgarria zen, ezta? Normaltasun guztiz, hitz egiten genuen edozein gari buruz sakontasunean, azkenean, eta hor lortu genuen benetako garapena. Askoz ere arinago eskolan baino, eskolan jasotzen genuen hezkuntzan ez genuen ikasten, baina elkartean eta gure artean hitz eginez orduan bai. Azkenean zen liburuetan, hartzen ginen liburuetan, eta hain geldozi joan dena, ez ginen eduki guztia ematera heltzen, azkenean ahozkoan, ez dagoen denborarik, azkenean, eta orduan oso, bueno, ez zen eskolan orduan, irakasleek zein hizkuntzara biltzen zuten? Dana ahozko hizkuntza, irakasle guztiek, bakarrik ahozko hizkuntza. Baina, elektrizitate kurtso bat egitera joan nintzen arte hor, ez zen ahozko hizkuntzari, baizik eta zeinu hizkuntzan zen dena, eta hori ze adinekin izan zen? Eta hori bai oso ondo. Elektrizitatearena? Hirurogeita hamar edo, ez dakite. Ez, zuk ze adin zeneukan hasi zinenean elektrizitatea ikasten? Nik 15-16 bat izango nituen, ez dut ondo oroitzen. 15-16 bai. Eta ordurako ja irakasleek zein hizkuntza zera bilten? Zoragarria zen irakasle bat zegoen, izen arraroko irakasle bat, eta berarekin segituan sortu genuen komunikazioa eta horrelan, eta berak esaten ziren, behitu honek gaitasun handia dauka eta besteek sinetxi ezinka zeuden, beste irakasleek, baina, bueno, onartu behar izan zuten, eta holaxo. Eta zuk, interprete zerbitzua erabiltzen, noiz hasi zinen zu olakoak biltzen? Ze adinekin gutxi gora bera? Bueno, ni beti lagunekin moldatzen nintzen, lagunek laguntzen zidaten, kudeaketa bat, leku batera, bestera, telefono deiak, lagunekin izaten zen, ez? Arata ona deitzea. Ondoren hori gutxitzen joan zen, eta ikusten hori etzela, eta interprete beharra, eta nolan zen interprete prozesua. Eta argi eta garbi, korbiz horren hasi nintzenean hor bai interpretea erabiltzen hasi nintzen etengabe. Hori noiz izan zen? 33 urtekin hasi nintzen. Orduan, 33 urte zenituenetik, gaur arte, interprete zerbitzua uste duzu hobetu dela? Aurreratu egin da, aurrera egin du. Azkenean, korbiz horren, zeuden 2 interprete, profesionalak, serioak ziren, ez ziren nolanahikoak. Guk aukeratu genituen geure gustora eta oso profesionalonak ziren eta beraiekin egiten genituen kudeaketa. Baina orain adibidez, ez? Gaurko gunean
Uste duzu oraindik ere hobetzerik badagoela kontratu aldetik, ordutegi aldetik, eskatzeko moduari dagokionez, zer nahiagoko zenuke, zuk zuzenean adiez elkartearen bidez interpretea lortu edo zuk zuzenean erakunde oso argi daukat. administraziotik lortu? Zuzenean gobernuaren kontratazio zuzenarekin. Eta 24 orduko zerbitzua behar da. Adibidez jartzearren, imagina ezazu goizaldeko ordu bietan istripu bat baldin badauka pertsonagor batek, zer egin dezake? Ez dago interpreterik momentu hortan, orduan zer da momentu hortan gertatzen zaiona, ze nora jo behar du? Bai, arazo larria. Hor konpon, ezta? Orduan gobernuak hartu behar du bere gain eta interprete jarri 24 orduz. Ez dago besterik. Bai, eskerrik asko, Dioni, eta, zure erantzun labur hauekin, jendea pixkat zoragarri, informazio emateagatik. Aio guztiei. Agur. Eskerrik asko, agur. Bueno, ikusi duzuen bezala, azkenean ez da kausa bat orain dela ez dakizen bat urteko, orain dela gutxi gertatu da hemen, Euskal Herrian, konkretuki Bizkaian, eskolasen gorrentzat eta erabili zuten oralismo orain dela gutxi arte. Eta ikuspegi mediko hori oraindik jarraitzen da, azkenean nahi dute gorreria desagertzea eta badirudi ez dakit, implante batekin, audifono batekin, hori lor daiteke, baina gorrak baldin bazara, izango zara bizitza osorako. Berdin da, zerekin edo zerez. Eta hori hezkuntzan ikusten da. Eta orain pasatuko gara, tokatzen zaio txanda, hainitzeri. Atxera bota behar duzu guztia, eta... Hor. Vale. Opa, aparkatu. Nik ez dut hemen. Karot saldi, bale, bai, joet. Bueno, nigik labur edo pixka gainetik, baina salduko dizuet esie zer den eta nundi datorren eta zertan ari garen eta zer egin dugun urte hauetan, ez? Lehenengo, gustatuko lehidutzak eta iruditzen zait horrelan esanguratsua dela esatea, ez? Sortu zen garaian jarri zela esie izena eta nolan bada Euskal Herriko zeinu hizkuntza interpreten eta gidare interpreten Euskal Herriko elkartea, baina garaia hartan sigla dira Euskal Herriko, dala hori zeinu ez idazten zen, idatzita zegoen garaia hartan, hizkuntza interpretea elkartea. Eta horrek, badauka zer esana ez, garaia hartan nolan euskerari ere ez zegoen erreferenterik, ez zegoen nondik lehenago ez zegoen zerik, eta azkenean agian zeinu hizkuntza igual lehenago inoiz erabilia etzen irabilia izan, baina bai egin zen elkartetik apostu bat izenari euskeraz jarri eta apostu hori egin zen. Bueno, ikusten duen bezala, sortzen da 1985 urtean, baina nola sortu, ez? Garai hartan, hasieran, Azalia kontatu digu, ez? Hizkuntzaren nondik norakoak eta gure lanbidearen hasiera ere zen izan erreza. Azkenean, zeuden pertsona batzuk, emakume batzuk, gehienak izango ziren, 10 zeuden EAE guztian, baina interprete esaten dugu, baina momentu hortan inongo formakuntza gabekoak ziren gehienak, familian gorrak zituztenak, orduan, zeinu hizkuntzan moldatzen zirenak, batzuk beraien etxeko zeinu hizkuntzan eta beste batzuk bestelakoan. Orduan, gorren menpe, garai hartako gorren federazioaren menpe, aukeratu zituzten 10 interprete eta haiek aritzen ziren beharrez hasi ziren lan hortan. Orduan, imaginatu dezakezu ez, zelako implikazioa, ez? Egiten zituzten zerbitzuak behar zen guztietan, baina zelako baldintzetan. Ez zaukaten formakuntzarik, orduan imagina dezakegu lan baldintzak zirela ikustezinak, ez? Orduan,
lan egin zuten, baina egiten zuten agian ordaintzen zieten baldin bazegoen diru laguntzaren bat erakunderen batekoa, eta horrela orduan ikusi zuten jasanezina zela egoera hura eta nolabait zeo zer egin behar zela. Egin zuten greba bat, 3 hilabetez lanik egin gabe egon ziren. Ez zuten apenas ezer lortu. Bagorrak ohituta zeuden interpreterik ez eukitzen, orduan berdin zitzaien, baldin badago ondo, ez baldin badago, ondo ere bai. Baina beraiek ikusi zuten, estatuan bapadean sortu zirela 2 elkarte, Ilse eta Kailse Katalunian, Ilse Madrilen estatu mailakoa zen gehiago, baina Madrilen sortuko zen, eta orduan izan zuten, zeo zer egin behar dugu. Zeo zer egin behar dugu eta elkartu behar gara, ez zegoen internetik, orduan informazio bilaketa ere zaila izan zen, eta hor, lanean zeuden 10 horietatik 7 gogo handia eta maitasun handia jarriz, esie sortu zuten. Eta hementxe gaude oraindik ere. Esieren helburu nagusiak, horrelan beste batzuren artean, baina bai da ez, gure lanbidea eta ogibidea hau defendatzea eta gizartea normalizatzea, orduan da ordezkatu, defendatu eta ikustaraztea, gaur egiten ari garen adibidez. Gure lan profesionalen hartzen ditugun erabakien implikazio buruzko hausnarketa sustatzea, beti ere kontuan hartuta zein hizkuntza interpreten eta gida interpreten kode etikoa. Zein hizkuntzen ikerketa, garapena eta erabilera egokia bultzatzea, da gure beste helburu bat, eta azkenean gure lanbidearekin eta profesionalizatuekin lotutako proposamenak egin eta kudeatzea. Pasadira 27 urte eta ez ditugu banan egin ditugun gauzak aipatuko, baina bai zertan jardun dugun 27 urtetan, sortu zen helburu argi batekin, zela lanaren eta ogibide honen errekonozimentua, defentsa eta baldintza hobetzea, eta nolabait bai guretzat, bertako profesionalentzat, eta horre formakuntza erreglatuan eta hori bultzatzea, eta baita pertsona gorrentzat, ze azkenean hor denok ateratzen dugu etekina, ez? Gurte hauetan guztietan zehar, egin ditugu trebakuntzak, eguneratzeko jarduerak, topaketak eta abar, eta horrek egin ditugu antolatu, sustatu eta hori, ze helbururekin gure gaitasun horiek, gaitasun profesionalak hobetzeko. Eta, zalia kontatu dugun bezelan, nolan badago estatuan aitortza ofiziala 2007an eman zen, eta horre parte hartu eta lagundu du esiek ekimen aldi izan duen ekimen guztietan. Eta hoxe pixkat laburbilduz 27 urte hauetan orokorrean egin duguna. Eta gaur egun esie da elkarte txiki bat, 27 bazkide gara, gehienak emakumeak, eta ez da esien gehienak emakumeak garela, baizik eta gure ogibide honetan gehienak emakumea gara, oso kolektibo feminizatua da, eta ez du sakonduko horrek dekartzan ondorio edo eraginekin, ez? Eta nahi genuen esan, gaurkoan esien zer egiten dugun, eta gutako bakoitzak egia esan, ez esien bakarrik egiten dugula lan, barne borroka bat egiten dugula kolektiboan, baina norberak ere, aipatu nahi genuen egiten dugula egunerokoan aktivismoa pixkat, eta da gure lana errekonozitzea eta ematea dagokion lekua eta hori egunerokoan egiten dugu edo alegintzen gara behintzat. Eta, horre erronkak ditugu, erronka pilo bat ditugu aurretik. Egoera ez da oso, ez da erresa, ez? Ez da erresa gure egoera, ez da erresa elkartegintzaren egoera orokorrean ere, ez? Baina,
pixkat aipatzearren, zertan ari gara pertsona gorren erakundeekin elkarlana sustatzen, uste dugu indarrak batuz urrunago iritsiko garelako, eta azkenean aleginduz hildo beretik joaten, eta orduan hori indarre batuketak egiten. Erakunde publikoekin ere aholkularitza egiten dugu, edo alegintzen gara alik eta gauzak ondo egin daitezela, batzutan entzun gaten gaituzte, beste batzutan ezer gutxi, baina ari gara lanean ere, formakuntza, gero sakonago Oianak azalduko dizue, baina formakuntza EAN ia abiarazten den, formakuntza hobe bat, eta kideoen artean gogo eta espazioak zabaltzea ere bada, ahalduntzea bultzatuz eta lanbideak behar duen duintasuna emanez. Orduan garrantzitsu uste dugu dela, guk ahalduntze prozesu hori egitea, gero ere gizarteak horrela ikusi dezan. Eta erdian jarri dut oso argi erresistentzia garai batean gaudelako. Lehen esan dugu, 3 elkarte zeudela estatu mailan, Katalunian eta ESIE, oraintxe bertan 4 daude, eta garai dago federazioa eta 3 elkarte, ez dago besterik. Eta 27 urte hauetan egon dira gehiago, baina sortu eta desagertu egin dira orduan. Eta denok gaude desagertze horian beti, orduan, jarri dute horian ere bai uste dudalako, badagoela argi izpiren bator eta horretara eutxi behar deula, eta baina, erresistentzia lan handia daukagu, baina uste dute egingo dugula, ez da. Eta besterik gabe, Oianak hartuko du hitza. Zara zu pasatzen, zu, zara pasatzen duena, bale. Ni pixka bat, zentratuko naiz formazioa, baina egingo dugu, ibilbide historiko bat oso laburra, ze askoz gehiago ez dago kontatzeko, batez ere erronkak, horiek dira importanteak. Orduan, non hasten da gure trebankuntza? Ari bagara esaten, 7 interprete daudela, interprete horiek daudela gorren elkarteetan, behar bati erantzuten, baina jakin gabe oso ondo, nola, zer, hau egin daiteke, hau ez, ondo aigea, ez geai, hor sortzen da, esan dezagun, ze lanean hasi ziren. Eta orduan elkarteak egiten duena da, ja pixkat edakuntza lan bat, edapen bat sortzen den momentuan, hor elkarteak ere konturatzen dira, hor ibilbide bat badagoela, eta nola bait, eman behar zaiola rekonozimendu bat pertsona bati jakiteko benetan gai den lan hori betetzeko edo ez. Eta hori egiten du elkarteak, gorren elkarteak. Nola, karnet baten bidez. Guko karneta, zenseko karneta, gorren elkarteko karneta. Eta hori zan gure tituloa, beraien tituloa. Ondoren, pixkat elkartegintza hau, interpreten elkartegintza hau sortzen denean, orduan, lehenengo lorpena nola bai da, formazio arautuan sartzen dela gure, ez nahi genuken hortan, hori da gure erronka, baina bai behintzet formazio arautu bat. Eta sartzen gara goi mailako ziklo batean. Orduan ateratzen gara teknikari titulo batekin, orduan realitatea da urte terdian, gehienon realitatea da, zein hizkuntza ez jakitetik, ez kaixo esaten ez jakitetik, urte terdian ikasi behar dugula hizkuntza gehi hizkuntza horrekin lotuta datorren komunitate oso bat, oso aberatsa, oso anitza, bere kulturarekin, bere elkartegintzarekin, eta hori dana txertatu behar dugu lanbide batean, dela interpretazio lan bat egiten. Hori dana urte terdian. Eta irten eta lanera, eta lan pila bat. Lan pila bat, gero ikusiko guze baldintzatan, baina, hori da, realitatea zikloa ematen denean, eta hori eman zen gutxi gora bera, hori interprete elkarteak sortzen dien hortan, 1995ean. Gutxi gora bera, 10 urteko ibilbidea izango du zikloak, zorionekoak izan ginen erkidegoan, Bilbon egon zelako ziklo hau, eta honek bermatu du, egotea interpreteak gai direnak, naiz eta formazioan hori ez landu bereziki, gai direnak euskaratik eta euskarara ere interpretatzeko. Eta hori, nik uste dut altxor bat badaukagula, zikloa hemen egon zelako, beste nonbait egon balitz, hori ez litzateke emango, eta gure gain egongo litzateke formazio estra hori, euskaraz dakienak, orain egin dezala itzulpengintza. Hortik pasatzen gara 2016an,
erabakitzen da gure zikloa desegitea, estatuko erabaki bada, eta sortzen da behar bati erantzunu ez beste ziklo bat, dela komunikazio bitartekaritzarena. Baita ere oso lotuta gor komunitatearekin, zeinu hizkuntzarekin, gorritxuekin, baina ez daukana bat ere loturarik guk egiten dugun lanarekin, ez? Hori bitartekaritza oso bideratuta dago esku hartzera, zaurgarriagoak diren pertsona gorroiek edo entzumen urritasuna daukaten hoiengan zaurgarritasun handia dagoen kasu horietan, beste nolabaiteko gizarteratze plan batzuk egitea eta pixkat hortan bideratzea. Gaitasuna hizkuntza aldetik guri bermatzen zitzaigunaren antzekoa, zeinu hizkuntzari buruz, baina ez da interpretazioa eta ezin dute gure lana egin. Orduan ze gertatzen da, gure zikloa desagertzen da, beste ziklo badago, baina ez dago interprete berririk 2016tik gaur daino. Orduan, daramagu 6 urte erkidegoan, 2007an ateatzen lege horrek behartuta administrazio publikoetan interprete gehiago jarri behar da, eskubide bat delako, baina ezin iritsi gabiltza, eremu guztietan. Eta orduan, ez dago interprete berririk, ez dago interpreteak formatzeko ezer momentu honetan, eta ziklo aldaketa ematen denean, helburua zen, pixkat guk iparrorratz izan zaituztegun ahozko interpreteok, zuen gana bidea jorratzea eta unibertsitate mailako formazio batera pasatzea, eta hori izan helburua, hori izan nahia, badirudi gobernua hortan zehola, baina onaino iritsi gara eta momentuz, daukagun bakarra da Madrilen gradu bat, ez da nahi itzulpengintza eta interpretazio gradua bere hortan, edukietan baina izenean ez. Orduan, eta hori da daukagun aukera bakarra. Hemendik badoaz, baina guk ditugun datuen arabera, 2-3 izango dira erkidegotik joan eta euskera maila batekin gero hemen gai direnak lan hori betetzeko, 2-3 eta uste dut oso eskuzabala izaten nahi naizela. Orduan ez da erreala, ez da erreala formakuntza hori guretzako, gure lurralderako eta gure testu ingururako, eta hori da gure erronka, esieren erronkaetako bat, unibertsitate gradua nahi dugu hemen, nahi dugu Gasteizen, oso garbi daukagu, ze formatutan nahi dugun. Eta oso garbi daukagu ze gu zikloko formaziotik gatoz gehienak, oso garbi daukagu ze utxune zituen zikloak eta ze utxune betetzera etorri behar den unibertsitateko gradu hau. Delagorren komunitatearen antropologian formatu behar gaituzte, zeinu hizkuntzan formatu behar gaituzte, eta gero hasi behar gara interpretazioan formatzen. Eta formazio guzti hori jaso behar dugu, gero lanerako preste egon gaitezen. Orduan, gure erronka formazio hori dagokionez. Ari gara, lanean. Bai. Lanean sartuko naiz, zein da gure lanbidea. Ahozko interpreteena beti dugu iparrorratz egia da, baina berezitasun asko ditu eta eizieti batez ere ez, hori eskatu zen izkiguten. Zer da zuena, zer da gurearen ezberdina, zer da, pixka zaiatuko naiz hortan da laburra egiten. Bai. Urrundu, horrela hobeto, bai, akoplatzen da zerbait, bale. Horrela hobeto? Bai, bale. Igual, gerturatu dut, jarri dugu galdera hori, zeinu hizkuntza zertarako. Argi daukagu, behar bati erantzutera datorrela, hori oso argi daukagu, baino zeinu hizkuntza interprete bat eskatzen dutenean, ez gorren elkartetik noski, hortik behar bati erantzutera dator, eta benetan behar dute interprete bat, baina eskatzen denean askotan goaz, sentsazioa duki dugun ikuste interprete guztiok, joan interpretazio lan bat egin, etxera bueltatuta, hau zeinentzako, zertako, gu, ze pintatzen unikan, baina aldi berean oso ikusgarriak gea, eta orduan esaten genuen ez. Orduan, guk askotan ere lan eskaintza bat jasotzen dugunean, lan hau ere egin behar izaten dugu, sentsibilizazio lan hau. Deitu diazu, baina bakizu nik ze eskaintzen duten. Zertako ditu diazu? Jungo da gorren bat, ara? Edo zer goaz, gor bati komunikazio albidetzera, informazio albidetzera, edo beste zeinu hizkuntza ikustaraztera, edo zertara goaz, orduan ikuste hau importantea dela ere, bai? Eta eguneroko aktivismo hortan egiten dugun gautzetako bat badela.
Orduan, hemendik abiatuz, lan eremuak ziurrenik izango dira zuenen oso antzekoak, baino badaude oso ezberdinak direnak ere bai, ez? Asko hezkuntzan gaude, bai, asko hezkuntzan gaude. Hor daukagu, ez, interprete gehienak hor daude, zergatik ikasle bakoitzak behar duelako interprete bat. Orduan, ja horrek eskatzen du ordu asko, dedikazio asko, eta aurrez aurreko bakarkako hori, orduan kantidadez hor interprete asko dago. Ohiko zerbitzuak dira garrantzitsuenetako bat. Elkarteetatik kudeatzen dira, eta ohiko zerbitzuak dira edozein pertsonak, edozein entzulek egiten dituen eguneroko gestioetan, izan osasun gintzarloa, izan administraziora joan behar dezula, bankura joan behar dezula, eske imaginatu dezakezuen zuen eguneroko edo zer gauza, igual interprete bat behar dutenak, eta hemendik jarri behar dira interpreteak, bai? Eta gero ja beste guztiak ziurrenik ahozko interpretek egite dituzuenak, ez? Epaitegiak, arlo juridikoa, hitzaldiak, jardunaldiak, politika, orain asko ateratzen nahi geha telebistan, streaming, bideoak, promozio bideoak, pixkat hori da lan eremua, bai? Eta ezin ahaztu gidari interpretazioa. Hori ere bada eremu bat, eta gaina oso eremu espezifikoa. Eta lana ezberdina da. Formazioa berdina izan da, osea, denok formatu gara bitan, baina gero lana oso diferentea da. Bai? Orduan, zeintzu dira gure hartzaileak? Bai, pertsonagorrak dira gure hartzaileak, egon behar da pertsonagor bat zein hizkuntza bidez komunikatzen dena gure lanak zentzua izan dezan, baina pertsona entzuleak ere bai. Ze pertsona gorren artean ez gaituzte behar. Orduan, pertsona entzulear egon behar da, ez duena zein hizkuntza ulertzen. Eta gero askotan hartzailea ez da inor, ez lehen esan dudan zein hizkuntza interpretea behar duzu, baina zertako, ez? Porque batzutan da sensibilizazio lan bat egiteko. Orduan, interpretazio lana ez da indarra daukana, baizik eta hor presentzia hori, ez? Da importantea. Gero, pixka bat, ja lanari begira ez, ja lan bat egitera goazenean, ohiko zerbitzu ez gain ez, ohiko zerbitzuak dira oso pertsonalak, hezkuntzakoa ere da oso pertsonala. Zer behar dugu? Zerbitzu batera joan behar garenean, Iker gaur hona etorri da, aurreko antolaketa eta prestaketa guztia ez du egin. Zergatik? Hala tokatu delako, eta hau bai da gure lanaren egoera erreal bat. Iraupena denean, ordu terdi baino gehiago, 2 interprete behar ditugu, eta egite ditugu txandak 20 minutukoak, gutxi gora bera. Hemen negoziazio asko egoten dira askotan. Bueno, baina, klaro, bikoizten denez aurre kontua, bueno, ez, baina ordu terdian bukatzen dugu fijo, Klaro, eta orduan bat, eta gero 2 ordu gaude. Orduan igual batzutan azten gara, ordu batetik pasatzen bada 2 eskatuko ditugu. Bueno, horri biltzen, hor badaude zea batzuk, adostu beharrekoak. Oso importantea da, guk aurretik jakitea zertaz hitz egingo den, ze material egongo den, ze bideo egongo diren. Bideo horiek ja irisgarriak diren edo, ze bideo irisgarria bada, guk ez dugu zertan gure lana egin. Ja zuzenean da irisgarria, erabili dezagun hori. Eta gero, bai jarri dugu puntu bat itxurarana, eta hori ere hemen, Iker jarri behar izan denean eserita, hori ere tokatu da. Gu ez gaude zuek bezala kabina batean, gure zuen ahotsa ezaguna da, baina gure kasuan, gure ahotsa ezaguna da, gure eskuak ezaguna dira, gure aurpegia, gure gorputza, gure jarrera, gure janzkera. Orduan itxura lanpostuaren testu ingurura pixkat egokitu behar dugu, neutralitate batetik, eta gero aldi berean kontutan izan behar dugu batez ere zein hizkuntza erabiltzen ari garenean, agian pertsona badagoela guri begira denbora luzez. Orduan, zer daramagun gainean, niolako guna batekin edo gorri zea honekin, niri begira egon behar bada 2 ordu, oso nekagarria da. Orduan, horregatik saiatzen gara, izaten erropa oso neutroa, irudirik gabekoa, brillorik gabekoa, eraztun belarritako eta olako kontu, dizdira egin dezaketen gauzarik gabekoa. Eta egia da estatuan, agian gure formaziotik hola esan zaigulako eta ohitura bilakatu dugulako, hemen erabiltzen duen kolorea beltza dala.
ez da apurtu ezin den arau bat. Bueno, jun gaitezke beste kolore bat, baina, bueno, egia da, bai, bilakatu dela pixka gure marka, ez, hemen. Eta, bueno, gero ematen dira, gero lanean bertan oso importantea da teknikoek, guk behar dugu, teknikoak behar ditugu batez ere hitzaldiak, jardunaldiak eta olakoak daudenean. Ohiko zerbitzuetan, hezkuntzan eta hola, bueno, ez da hain importantea, baina guk behar dugu alde batetik audioa, ahotsa, baina behar dugu ere argitasuna, gure lanaren parte erdia ikusgarritasunetik egiten delako, ez? Orduan, faktore guzti horrek eragiten du gure produkzioa garbiagoa, kalitate gehiagokoa izatea edo ez. Orduan, horri garrantzia eman behar diogu eta joan behar gara pixkat lehenago, hori dana ziurtatu, aurretik lotu ez baldin bada, probatu, ez? Non jarriko gara, non, bueno, horregoten dira ere bai, gauzak lotzekoak gure benetako lan hasi aurretik. Eta gero egoera bitxiak bai ekarri nahi genitu, nala eskatu zen eguten ere bai, milaka daude, anekdotak ditugu milaka, baina oso ohikoak dira, ez, iritsi eta abesti bat, zeiten dugu, interpretatzen dugu abestia, nola interpretatuko dut orain, momentu hontan abesti bat, bertso bat kantatu behar omen du, ze ondo, eta zeiten dugu. Bueno, venga, kantadieza dela bertsoa, eta venga, momentun saiatu naiz interpretatzen, ez ezinezkoa. Ez, erabaki txiki hauek, milakadia eta momentun hartu beharrekoak, bueno, hori da gure lanaren bitxikerietarako bat, baino egunerokotasun bat. Eta gero hau ohiko zerbitzuetan asko gertatzen da, ez, bi pertsona azaltzen dira, bat azaldu beharko litzateken tokian. Medikoaren ganadoa, pertsona gorra, orduan pertsona gorrak dauka zita, baina beste bat agertzen da. Eta bestea ez da bere senitarteko bat. Eta bestea gainera hasten da espazioan mugitzen, espazio bat okupatzen, komunikazioaren parte izaten ez da oso garbia. Eta orduan zer egiten duan dagoen mediku entzuleak, konplizidadea bilatu entzulea denarekin, hau da, interpretarekin. Orduan, guritz egiten digu, edo, bueno, hau ez esan, nik esplikatuko dizut zuri, gero zuk berari esplikatu dizut, orduan ja hemen sartzen dira konnotazio pia, paternalismoa, beste pertsona gorro hori ez, bera dala zure pazientea kontutan ez hartzea, errespetua, bueno, hemen ez, aktibismoa ere, bai, pixkatein behar deu, eta eziketa pixkatein behar deu, eta hau ere da gure lanaren parte. Aurrera. Zine genuen galderetarako lekua, baina ez gaude dituta espazio bat ustera, espazioak izatera. Eta orduan, eginenean prestatzen ere, hasieran esan genuen, 15 minutu, ze kontatu behar denik 15 minututan, hasi ginen prestatzen, eta esan genuen, ordu batez, 7 behar ditugu. Orduan, uste dut jaten ari garela galderen zera, baina, bueno, oroar, lan baldintzei dagokionez, bagaude kontratupean lan egiten dugunak, eta bagaude gure kabuz lan egiten dugunak. Baina orokorrean da lanbide bat ez dago arautua, eta gaina badaukagu parean zuen lanbidea oso errez alitzateke, ez? Naiz eta gero berezitasunak eduki, baina oso errez alitzateke trebakuntza bat antolatzea, arautzea, bueno, ez da oraindik momentu iritsi. Ez dago, arautu gabea dagoen hortan, dana balio du. Orduan, lurralde berdinean, inkluso zerbitzu berdina egiteko, posible da, kobratzea €1 edo 400, osea, aldaketa horiek izugarriak dira, eta dagoen, lan baldintzetan dagoen aniztasuna eta aldakortasuna eta izugarria da, ez dagolako ezer arautua, orduan, danak balio du. Gero daude lizitazio asko, subkontratazio asko, orduan, pentsa zuek zaretela, ez, gurekin lotura gehien daukazuen gremioa nola bait, ez, eta zuei begira gaude, zuek behar dezue guk gure lanbidea azaltzea ez duzuelako ezagutzen, pentsa zazue, ez, enpresa bat, dedikatzen dena euskalo zerta eta kontratatu behar gaituena, bete behar duelako eskaera bat. Ez daki, ez da, orduan, bueno, berak egiten du, eta gero guri eskaintzen dugu, eta hau esaten dugu, barkatu, ez, presio honengatik ez goaz. Bueno, badaude hor, gora bera asko lotu beharrekoak. Eta nik uste dut hau dela pixkat perspektiba. Hemen utziko ez bestela, ez naiz geratuko. Eta orain, zuen txanda, nahi baituzu galderak egin, zerbait esan, ez bada zerbait ulertu. Ez da streaming bidez aukera dagoen galderak egiteko?
Bueno, zuek privilegiatuak, galderak egin alditu zuenak. Beitu, dira behar bada 7 hilabete, hasi gara zerotik ikasten, hizkuntz zeinuak eta jakiten nola egin behar diren, eta helburu batekin, noski, gero eta praktikara eramateko asmotan, baina euskaraz ari zeratela orain hau dena esaten, eta ikastaroan esan ziguten ofiziala dela espainoleko, gaztelienako hizkuntz zeinua, ofiziala, gero ofiziala dela ere Kataluniakoa, baina orain zuk esan duzu, adibidez, hemengoa da Euskal Herriko hizkuntza ofiziala ez dana, hori ez da, esan duzuna. Nik uste berari zela zeinu hizkuntzari buruz. Bai, orokorrean, Espainia mailan ere. Zeinu hizkuntza onartzen denean, 2007ko lege hortan, onartzen dira 2 zeinu hizkuntza. Aipatzen dira legean 2 zeinu hizkuntza. Zer dela eta zeinu hizkuntza, ahozko hizkuntzak bezala dagolako lotuta lurralde komunitate konkretu bati, bai? Sortu den eremu horri, edo jendarte horri. Orduan, estatuan egon dena realitatea da, Kataluniak eduki duela zeinu hizkuntza propioa, eta estatuko beste lurraldetan egon den zeinu hizkuntza deitu zaiona Espainiako zeinu hizkuntza, baina ez ahozko hizkuntzarekin lotura daukalako, baizik eta eremuagatik eta zeuzkan ezaugarriengatik. Orduan 2 horiek daude onartua eta 2 horiek dira errealitatean daudenak, existitzen direnak. Egia da, Espainiako zeinu hizkuntza batez ere, zenik katalanaz ezin dute hainbeste hitz egin, ez dut ezagutzen, badituela guk euskeran, euskalki ez hitz egiten dugun bezala, baditu aldaerak. Eta hemengo euskal lurraldea esan dezakeguna, ego euskal lurraldean, baditu berezitasunak zeinu hizkuntzak, baina guk hemen egiten dugun zeinu hizkuntza eta Madrilen egiten dutena eta Andaluzian egiten dutenak elkar ulergarriak dira, nahiz eta aldaerak egon. Kataluniakoarekin ez, horregatik bere izten dira 2 hizkuntza bezala. Frantziako zeinu hizkuntza edo Inglaterrako zeinu hizkuntza bezala. Importantea dena da, nahiz eta izenean aipatzen den lurraldea eta orduan guri burura ia datorkigun ahozko hizkuntza, ez da? Frantziakoa orduan frantsesez, Espainiakoa orduan espainolez, ez dauka zer ikusirik ahozko hizkuntzarekin. Bai, bueno. Bai, argitu dugu edo... Bai, orduan, Naskorra da, Bai, euskaraz hitz egiten ari garenean, eta bera adibidez orain egiten ari den zeinu hizkuntza hau da Espainia mailan uler zezakena, ere. Eta nik euskeraz o gaztelaniaz egin, berak berdin egingo luke. Bai, hori da argitu nahi beste gauza da, hezkuntzan adibidez, bilatu behar dugunean ere bai, ja beste helburu bat ez bakarrik informazioa heltzea, baizik eta gainera lantzen ari gara ahozko hizkuntzaren garapena, ikasle batekin adibidez, orduan, hor askotan oso importantea da ahozko hizkuntzako terminologia. Nik zeinutan ematen badut, ez naiz terminologiari zehazki erreferentzia egiten ari, eta hor bai erabiltzen dugu ahoskatzea. Orduan, ahoskatzea izango da, euskeraz baldin bada euskeraz, gaztelaniaz baldin bada gaztelaniaz, ez? Landu nahi duguna ahozko hizkuntza horren arabera, baino zeinu hizkuntza berdina izango da. Ni gero ahoan erabiliko dut ahozkoa, baino jada ezik eta helburu batekin, ez, interpretazio kontu batengatik. Igual pasatzen dut beste norbatek, gero beste galdera bat egingo dizuet. Vale. Pentsatzen dut, ofizialtasuna oso garrantzitsuena hizkuntza honetan, no? Eta hori nola izaten da jarrera eta, itxegin duzu konstituzioa, legea, eta nola da posible hori ofizialtasuna, zeren ofizialtasuna
deribatzen da dena da piramide bat, eta gero hizkuntzez eskoletan, jendea, zeren, klaro, ateratzen da behar bakarra da gorraren minoria, eta, klaro, minoria eta maioria hitz egiten ari gara, ez da marketing ekonomikoki, no? Beste jarrera, ez dakit, zabalagoa izango gea ofizialtasuna. Nola da posible hori lortzeko eta bultzatzeko? Hori da nire galdera, zeren gu hemen minoria gaude. Minoria gara, azkenean, eta borrokatzen, urteak borrokatzen. Azkenean, konfederazioak zensek hori dara denbora pilo bat. Osea, legea izan zen importante, aurreu pausa izan zen 2006ko legea, baina zen gorrek nahi zutena. Nahi zutena, parean, maila berean izatea, baina hori ez da lortu. Eta horretarako, sensibilizazio moduan horretarako gaudegu, edo hezkuntzan denbora guztia borrokatzen, hizkuntza hori lortzeko naiz eta minoria izan, porque azkenean jarraituko du minoria izaten, minoria linguistika hori logikoa da, baina lortzea maila hori ailegatzea. Ez da erreza izango, azkenean konstituzioa aldatzea ez da bat ere erreza. Eta hori ez daki nola kudeakuetu alduten haiek, baina horretako denbora guztia, bai hori arraroa dela, baina denbora guztia ematen gure denbora borrokatzen egunero hori lortzeko. Ez bakarrik parekatua izatea baizik eta leku guztietan sinuzkuntza interprete bat izatea, azkenean honena izango litzateke hori parean izatea, baina ez dakite sinerreza den hori lortzea. Bai, ez azkenean 2007an lortu zena da aitortza eta erabilerarako eskubidea. Hitz potoloak dira, da pauso handia eta da lorpen handia, baina aldi berean, oso orduan, orain da, zein hizkuntzak behar duen estatusa ematea, hori oso zaila da. Bitu euskara, hemen daukago adibide, ofiziala da eta baina bitu egoera ez da nahiko egon nukleena bezalakoa. Ordan imaginatu eta askoz ere leku hobean dago. Errekonozimendu aldetik, gizarteak askoz ere babes handiago ematen dio, horrelako, eta da minoria linguistikoa. Zein hizkuntzak are txikiagoak dira, orduan are zailagoa daukate, behar den estatus hori lortzea. Orduan, bide malkarra eta zaila izango da, baina, hor jardun behar da, eta gero eta jende gehiago ezagutu zein hizkuntza zer den, eta bere hizkuntza estatus hori, lortuko da, espero dugu noizbait, horregotea, behar duen lekuan. Eta igual lehen ez da ondo lertu, pero adibidez, hemen lortu da sartzea estatutuetan. Hori badaukagu gure alde. Koofiziala moduan izateko, baina koofiziala izateko, pero ez maila berean. Beste artikulu batean dago sartuta, eta adibidez Andaluzian, Valentzian, begiratuko dut, ez hanka sartzeko, baina beste leku batzuetan lortu da hori estatutetan, haien estatutan sartzea. Baina adibidez, ez dakite, Murzian edo beste leku batzuetan ez daukate aukera hori. Eta beste moduak bilatua behar dituzu, maila hori lortzeko. Baina, pausu bada hemen hori, maila hori. Batzuek guztun dute positiboa dela, porque koofiziala hori lortzen du, baina ez da egia koofizializatea. Beste galderari, bai, Maria? Bai, kaixo, nahi itzaitor oso argi gelditu zer dan gidari interpretea. Gida turistikoa bezala edo zaukaz hori ikusi? Lantzun da eman dezake. Ez, baino bai, gidatu egiten dugu. Pertsona gorritxuak entzumen urritasunaz gain, ikusmen urritasuna duki dezake, orduan behar du ere bai, desplazamendu eta laguntza. Gorritxuentzat. Eta gainera, ez bakarrik gidari horrek suposatzen duena, gidari interprete, baina interprete ere ez da guk pertsona gor batekin bat tarteko dagoenan egingo nukena. Interpretazio hortan, sartu behar dugu ere bai,
komunikazioan darabilen edukiaz gain, testu inguruko informazioa. Ez, jakitea ze pertsona daude momentu hontan, gela hontan, berak bat ere bat ezagutzen badu jakin dezala, non dagoen eserita, non ez, gehitzen dira pixkat funtzioak. Horregatik, aipatu dugu, baina eske beste berezitasun batzu ditu. Gidari interpreta izatea, baina gidari da desplazamenduetan. Beste galdera, sartu dezaket hizkuntz zeinua hezkuntza primarian, asignatura moduan? Zer, nola, hitz egin duzu konsejeroakin, gobernu, nola da? Oraintxe bertan gaude lege berri batean, hezkuntza lege berri batean. Ez Euskal Hezkuntza legea, Espainiak onartu berri du LOMLOE-a, bai? Eta hor, aipatzen da. Eta hor gainera aipatzen da aukera. Esaten da non posible den, ez? Badaude lurralde, gure erkidegoan antolatuta dagoenaren arabera, lurralde bakoitzean badaude ikastetxe referenteak deitzen dutenak, ez? Pertsona gorrak bertara joan daitezen, ez daude derrigortuta bertara joatea, baina baliabideak pixkat nolabait unifikatzearren, badaude ikastetxe referente batzuk. Gero realitatea da, pertsona ikasle gorrak aukeratu dezakela, erreferentera joan edo beste batera joan, eta baliabideak jarriko zaizkio era guztietara. Baina, lege honek esaten duna da, ikastetxe erreferente horietan, aukera egon daitekeela, ikastetxeak nahi baldin badu, administrazioari eskatzeko nahi dula hori ezarri, eta administrazioak onartzen baldin badu, bai, jarri daiteke. Orduan, bai, badago, baino zeinek egingo du hau. Lehenengo, batzuk bakarrik eskatu dezakete. Konkretuki, erkidegoan, 3 ikastetxek, ze 3 ikastetxe referente daude, lurralde bakoitzeko bat. Orduan, 3 ikastetxe bakarrik eskatu dezakete. Eskatu nahia egon behar da, edo eskatu beharra egon behar da, demagun eskatzen dutela. Gero administrazioa da, esango duna, bai, ez, guazen ikustera, badago, baina... Ikastetxe referente horiek lurralde bakoitzean bat dagoela, diozu ikastetxe horietan batez ere multzo bat bezala ikasle gorrak area juteko aholkatzen dietelako dala? Bideratzen dira, baina gero daude gorrekin bakarrik. Ja, baina amara berri izan diteke horietako bat? Bai. Osea, ikastetxe horrek du lehentasuna edo berari bakarri zuzendua egongo litzake legeak behar bada orain albidetzen duen albideak. Berak bakarrik eskatu halko luke. Hau da nari naiz LOMLOE-az, oraindik ez dakigu gero ona ekartzen dugunean idatzita nola geldituko den justu zati hori. Ez dut uste aldaketa askorik edukiko duenik bereziki. Bai. Orduan, beraie bakarrik edukiko lukete aukera eskatzeko. Eskatu dezakete eta eman alzaie. Eta jarri alko litzateke zeinu hizkuntza ikasgaia. Beti ere hautazko bezala, demanda, gero faktore asko sartzen dira. Demanda dagoenez, ikasleek ez badute aukeratzen zeinu hizkuntza, orduan ja ez da behar. Ez? Baina hori ze inklusioa da. Karo, hortaragoaz. Nork egin behar du inklusio politika, nork hartu behar du konpromisoa. Utzi behar dut ikaslearen eskaeraren esku. Bueno, hor dago pixkat. Hauzoz, esaten dan hezkuntzari premia eman behar zaiola, familiatik gertu, hauzotik gertu, eta guain, hau da, geto bat bezala, egotea ikastetxe bat horretarako ja, gorren area joatea dela. Ez da inbeste geto ikuspegitik, esaten denean erreferentea, hezkuntza inklusiboa da, entzuleak gorrak daude, kontua da, bertan baliabideak ja prest daudela. Orain, nire seme gorrak erabakiko balu, nik ez du Donostiko Amara Berrira joan nahi dut beste batera, ez daukat seme gorrik, adibidea da. Lagar nahiko balu, joango litzateke eta bere beharrak asetuko lituzkete, doan ikastetxe hortan. Baina, galdera izan denez, zeinu hizkuntza txertatzea badago ikastetxeko kurrikulumean? Bueno, lehen aldiz nik ikusi dudala, LOMLOE-en
aipatzen da, baina aipatzen da termino hauetan. Kordoban uste dut eskola batean martxan jarri dutela, ikasgai bezala. Ez dakit askoz gehiago, baina bueno, hasi dela, bueno. Estatu mailan bai, Madrilen ere egiten da. Logikoena da, eta logikak esaten diguna hori da, ezta? Gor baldin badago ikastetxe batean eta bere kideak berarekin komunikatzeko berazko da, zein hizkuntza jakitea. Nola jakingo du, irakasgai bezala. Optatiba, ez optatiba, egon behar da. Eta hori da, ez da ikusten. Eta gobernuek hori ez du bultzatzen ere ez. Orain dela ez dakizen bat urte zegoen erreferenteak. Gor, adinarekin, gorrek ikusteko posiblea da adultoak gorrak izatea, ez da bakarrik umeak eta bere espazio batean. Eta erreferente horiek oso importanteak dira ikastotxetan tamien. Eta ez dute kontuan hartzen. Igual zuek jakingo dezute, baina irakurri nuen uda honetan, nola, ja, azten zeran, pizkatik azten zein hizkuntza eta beste gauza guztiaz, reparatzen zera horrela, no? Sensiblea zaudelako horrekiko, eta ez dakize komunitateko polizia berak, udan egiten zutuztela, nahi zuten entzako zein hizkuntza ikastaroak. Eta, bueno, beharrak dituztelako ere. Zergatik ez ospital batean edo langileak, hainbat tokitan ere, gutxienez, gero nik gaur zuekin nahi nuke hori daktilologiko edo zerbait jazuek guri erakustea zerbait, venga. Bueno, bada asmoa baraken eukan, ez da? Pixka bat hola, bentsat, hori gorrek pertsona gorrekin minimo batzutan ez, komunikatu alizateko edo. Agian, Bai, ez egit nola antolatu ze hemengo erdiek badakizue. Orduan, bagian dinamika pentsatuta genukan bezala baino, egokitu dezakegu egoerara. Irakasle bat eduki dezakegu pertsonako, hasik. Bai, baditugu, inprimatu dugu eskualfabetoa. Bai, aipatu eskualfabetoa ez dela zeinu hizkuntza. Justu, da beti lehenengo gauza irakasten dena, ziurrenik errexena delako, ze abiatzen da entzuleak menperatzen duen kontzeptu batetik, dela alfabetoa, baino ez da zeinu hizkuntza, baina asko erabiltzen da zeinu hizkuntzan eta asko erabiltzen da komunikazioan, eta da oso herramienta estrategikoa horregatik abiapuntu hauxe. Nola egiten duguela, zuzenen? Letzak egiten jun, Bai. Edo Iñaki, animatzen zara, zu egiten? Hau ja izango litzateke super privilegioa. Bueno, esan behar du, ez dakit etxetik ikusten da Iker, baina Iker izan da bateko interpretea, harrapatu dugu eta Iker jarri hemen horregatik beltzez dago jantzita, baina, bueno, eman du buelta kamiseta, zeukan... Sekretu guztia kontatzen. Baina hori, eskerrak eman nahi dugu, egon da hor denbora pilo bat, itxultzen, dana prestatu gabe, beraz, mila esker Iker. Zuen lanagatik. Eskerrik asko. Nola hasiko nahi du? Bueno, nago konbitzitzen, igotzeko, baina ez du nahi igotzea, venga, porfa, mesedez, ez. Bai, be... Etorri, ez? Venga, joango ganez bere bila. Venga, Iñaki, etorri. Eman dugu baliabide bat dela urkatuaren jolasa egitearena, baina bai badiru animatuko dela. Bueno, animatu edo. Bueno, gaurko itxaldi izan da abuso total, Bai, Venga, Iñaki. Guztiz. Bai, bueno, berake... esango du daktilologikoa, hasiko gara daktilologikoarekin, no? Ezin dugu hor aurkeztu? Bueno, haiek badaukate. Ikusten duzue A da lehenengoa. Bueno, ahotsik gabe izango da, beraz, berari begira, eta...
Bai, importantea da. Osea, ezin da edo nola jarri. Horrela. Eskerrik asko Iñaki. Eskerrik asko. Bai. Zer? Orain zeuen izena agian Bale, nork bere izena. Nor bere izena Bakoitza bere izena. eta holan pixkate barrenatzen da, ez? Nor bere izenarekin agian Bakoitza praktikatu alduen berea eta kaixo. Nire izena, eta gero, azalia. Baina bakoitza berea, azalia ez, bakoitza berea. Kaixo, nire izena, eta gero, beratu bide behar duzuen, zuren horrian, zuen izenak, nola izaten den. Mila, hemen ez, M. Beti, egin behar da beti leku horretan. Osa, hemen. Osa, apoiatzen ez, esku hor, hemen. Dago como lekua horre invisible, lehiotxo bat hor, jartzeko gure, entonces, M, bueno, kaixo, nire izena, hemendik, ateratzen da ahotik eta joaten da hori bera. Eta gero, M, bueno, kasu, mi, la. Perfecto. Zer? R. R, hau. Horrela. R bat da, R bakarra horrela, eta bi horrela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zui etortzagatik. Etortzagatik, no? Bai, hori etortzagatik. Zakite, zerbait gehiago... Y algo así, por ejemplo, buenos días. Egunon. Egunon. Buenos. Gainera hori bisuala da. Diaz. Ikusten dugu hori. Nola ateratzen da eguzkia, ezta? Esku hau barrutik. Eskua betik. A ber. Hori da. Egunon. Egunon.
Arratzaldeon, berriro arratzaldeon. Eta Arratsaldeon. Eta? Gabon. Joaten da, eguzkiak, Eguzkia. joaten da, eguna bukatzen da, eta guztioko era. Gabon. Gabon. Ale. Gabon. Bien. Bueno, eskerrik asko, ez dakit ja, bai, bueno, berrizateako naiz. Hora, zuen ondora etorriko naiz, eta gaina oso gustora etorriko naiz, oso gustora ego naiz, jarraituko nuke zuei entzuten da zuen berri izaten, ze benetan, nik uste badukagula gizarteak oroar, eta guk, gure lanagatik eta, baita zuen berri gehiago izateko, eta zuen reivindikazioak, eta zuen lana, eta horren guztiaren berri izateko. Orduan, benetan, eskerrik asko, bihotzetik, ez dakit hola esaten da, baina... Bai. Ulertuta. Eta, bueno, eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta pantailaz bestaldean zaudeten guztioi. Espero ez zuentzat ere interesgarria izango zela. Eta, bueno, mikrofona zuei emango dizuet berriro, eta zuek amaitu. Abisua da hoi, eh? Ja, bai. Baina, bueno, aprobetxatu, plaza, Kutxakultur plaza ederrau, bueno, eskerrik asko Eli, hainbeste laguntzegatik, eta laizter arte guztioi. Bueno, ni oso labur, ze bestela liatzen naiz eta kontatuko dizuet nire bizitza. Eskerrik asko, behar ditugulako espazioak eta ikusi dezakezuenez guk aprobetxatzen ditugu tope. Esan ziguten bat etortzeko, 3 etorri gara, gainera ekarri dugu hemen pixka eta afizioa ere bai, lanean jarri ditugu, orduan guk dana aprobetxatzen dugu eta hori da gure egunerokoa, mi esker. Bai, ez, pixkate oianak esan duena, nire partetik ere eskertzea, esieren izenean eskertzea, hori da ez, espazio hauek oso garrantzitsua dira, eskerrik asko berriro ere izieri, Mila eta Arani, Arantzazuri, eta bai, jarrai dezagula, ez, harreman honekin, nik uste dut polita izan laikela bai, gerturatze hau ez da dira hemen gelditu, baizik eta gerturatze honekin jarraitzea, orduan, eskerrik asko zuei, eta etxean zaudeten nahi bai, danabi eskerrik asko. Nire partik berdina. Aprobetxatzen dugun espazio edo nola, eta guretzat izan da oso importantea da ona etortzea, espazio hori izatea, gure rollo, batzuetan da gure rollo, jendea ez du lertzen, ez da, gure lanbidea nolakoa den, desberdina denez, baina, bueno, izan da oso interesgarria eta polita hemen egotea. Mila esker. Eskerrik asko.